Non zaude, fill meu, non. Non. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Ez dago eskubiderik. Ez da posible. Nik kontzertuan ikusi dut! Nik mendian ikusi dut. Ez dakit, eta bost azola zait. Goitean etorri da, baina orain ez dakit. Nik ez dut ikusi. Nik Igualadan ikusi dut. Klasean oso azkarra da. Langilea, eskuzabala, jatorra, ona, txukuna, atsegina, boli, maitagarria da. Ez dago eskubiderik. Beti berdin. Parrandan ateratzen gara, Eta Wally beti desagertzen da. Azpenen ikusi dut. Ez dakit, loreak erosten zizkigun, baina ez dakit non nago. Nik Sagrada Familia ikusi dut. Arraindegian ikusi dut semia erosten. Ez dakit non dagoa. Nola joan da? Nor? Zein? Ez dakit. Nik ez dakit non dagoen. Mila lekutan begiratu dut. Nik egunero bisoba plater jantzen ditut. Bada espada ere. eta beti botearekin. Letragabe bat da. Boli, bueltatu botea! Nik ez dut ikusi. Nik Camp Nou ikusi dut! Ez dakit non dagon. Nik hondartzan ikusi dut. Altua da. Baxua da. Ergela da. Bizkorra da. Argala da. Lodia da. Ile horia da. Beltzarana da. Txintxoa da. Gaiztoa da. Mila lekutan begiratu dut. Tour de Frantzian, Venezian, Sevillan, eta Bilbon. Nola da posible konfunditu? Horizontala eta vertikala. Aizu, guardia zibilak. Eskubiku eskua, ezkarreko eskua. Zein da esku hau? Aeromana. Ni Wally naiz. Eta ni. Eta ni. Eta bera, eta haiek, eta bera, eta ni, zu, bera, gu, zuek, haiek.